Argiaren podcastak. Menda Bikoitza, Garbiñelarrearen podcasta. Bueno, Menda Bikoitzaren 45. saioa, hemen errespetuzko zenbakietara ari garela iristen. Bi lagun gaituzue, Menda Bikoitza egiten hasi ginenak eta jarraitzen dugunak hemen. Eusten diogu. Bai, eusten diogu. Uste du gaina gustora, gero eta gustorago ari garela, ez? Hori ari ginen komentatzen, ez? Ja, hirugarren denboraldian, ez? Hiruko logika hortan askotan esaten dinatez, harremanek eta baita funtzionatzen dutela hiruko hiru urteko zikloetan eta agian podcastek ere bai, ez? Ba gu kartu inagu, hemen ibilbide bat egin da eskarmentu pixka bat, ez? Eta, bueno, oraingo honetan beste saio bat prestatu dugu. Gaurkoan entzule batek egin dugu proposamena, azken aldian desenteari dela ikusten eta entzuten Fisilium izeneko zuntz bati buruz, hazi bati buruz, eta ea horri buruz hitz egingo aldugun. Orduan, plantaina familiako landare bati buruz ari denez, berez sendabelar familia bati buruz, hitz egingo dugu. Gai honi buruz, proposamenari helduz. Ondoren, nik ikuspegi kritiko xamarra daukadalako Fisiliumonen inguruan, niretzat benetan lekua eduki beharko luketen bi landare eta hitz egingo dugu, plantaina familiako bi landare hauetaz, plantaina arra eta emea ditugulako Euskal Herrian, beste batzuk ere bai noski, baina erabilera hoiei ematen diegu, eta hoietan zentratuko gara, uda sasoian ere erabilera handikoak direlako. Azken saioan hitz egin genuen plantaina arraz, Milagritos izeneko ukenduaren osagai badelako, orduan gaur leku egingo diegu bi hauei. Eta azkenik gomendioa, proposamena, gure gaurko aholkua izango da Santio Belarra, Hipericum perforatum, sendabelarraren oleato bat egitea. Udan lan asko egin ditzakegu, baina honek niretzat badu altxorri izaera, olio gorri honek, eta horretaz arituko gara. Eta gaur literalki hasiko gaitun agur esaten, ze iritsi gaitun gure hirugarren denboraldiko azken saiora, batematek esango din, garaiz xamarra hasi garela oporrak hartzen, oporrak literalki ez ditugu hartzen, baina podcastean bai. Bestelako zereginak egiten ditugu. Hori da. Hoien artean podcast hau prestatu. Hori da, hori ere bai. Hirugarren denboraldiko azkena, irailean, urrian, ikasturte berriarekin itzuliko gara, faltan botatzen gaituzuen ontzaz, hori beti izaten dugu, baina eskerrak eman entzulei ere, fin horregoteagatik, idazteagatik, proposamenak egiteagatik, ze gaur entzule baten proposamenetik abiatuta landuko dinagu lehenengo gai hau ez, berak idatzi zigunan eskatzen Fisiliumari buruz zer genekien o zer genuen esateko, eta hortaz arituko aiz. Eta helduko zionago gaiari. Hau da, landu egin dinago gai hau, eta dun plantago familiako landare baten hazia. Plantago guretzat Euskal Herrian plantago lanceolata zain belarra dun, bortxain belarra, plantilla belarra, plantaina bakarrik esan dare bai, eta gero zeukenagu plantago maior, plantilla belarra emea. Itzaingo dinagu gero hauetaz, baina kasu honetan plantago bata, landarearen hain justu hazia zitzegin behar dinagu. Deun landare honen hazia. Eta hasi aurretik ohar bat egingo dinat, hau berez elikadura gai bat dun, ez dun sendabelar gai bat, eta nik podcast honetan ez dinat elikadurari buruz hainbeste jardun behar, gehiago sendabelarretaz. Eta hau sendabelar familiakoa denez, baina elikaduraren esparruan ematen zaionez erabilera, bi hoietan ibili behar dinagu. Kontua dun hau zuntz badela, eta zuntz dietetiko gisa erabili izan dela, eta niretzat dun besterik gabe, une hauetan, 2026ko udaberri udan, modan bolan dagoen gauza bat.
eta kaso 5 urte barri inorkestuena erabiliko. Bai, ez etorri eta joan ibiltzen ditu nalakoak, eta orain hau etorri dun. Hoxe dun. Nik egia dun, lehenengo aldiz entzun dudala entzule honek bidalitako mezuan, ez ninan entzun. Dun honen momentuan nunbait. Eta momentu hau norbaitek sustatzen din, da askotan esaten dinat, hemen industria badagoela, elikagaien industria, eta berdea edo simpatikoagoa den beste bat dela, belarten datakoa, baina ere kriterio igualak ditugula. Eta, fisilium segura asko ezen eritz, baina ik txia bai, ez? Bai, lehen esan dina, txia eta linaza aziak, idorreriaren zat, libratzeko, bioiek lotzen izkina, baina hau ez? Batxeagon alde handirik. Berez funtzioa, hori dun, ez? Sustantzia likatsu bat sortzea, eta zuntzetan oso aberatsa dena, eta egingo duena, hautsa erabilita, naizta batzuk kapsulak erabiltzen dituzten ere, hori libratu arazi. Nik horren kontra berez ez dinat ezer ikusten, ezer txarrik etzionat ikusten. Baina ematen duena olako zoragarriare ez duen, porque azkenean duen modu mekaniko batean, idorreria puntual bat dagoenean, eta azpimarratzen dinat puntuala erabiltzea, ez? Orduan, puntuala zergati dinat, esate dinat, idorreria berez baldin badin pertsona batek, ez din era bat, modu jarrai batean, olako zerbait erabili. Hau da, ez badin lortzen, hemen oso zabala duen abanikoa, arrazoiak idorreria izatekoak asko ditun. Niretzat jatorrira joan behar duen, eta aurkitu zein den arrazoia, edo arrazoiak idorreria izateko, eta horri eman garrantzia, eta ez bilatu modu mekaniko batean, gure esteetan dagoen, geldirik dagoen bolo hori mugiaraziko duen azken batean agente mekaniko bat. Honek behar duelako ura, eta akatsa handi bat ikusten dinat honetan ur gutxirekin hartzen dela, eta esteetan dagoen ura ere xurgatzen din, gero ikusten dinat propaganda itzela egiten dela, esan ez kolesterola jaisten duela, asebetetzea ematen duela, eta argaltzearekin ere lotzen din. Ta ni hemen sartzen naun bereziki oso ikuspegi kritiko bat zeukanat. Hau da, peristaltismoa indartzen baldin badin, esteetako kontrakzio hauek eta komunera joateko errestasuna eman, ondo, baina i horren dependiente bihurtuko aiz, txiarekin bezala, linoarekin bezala, eta azpian egotea zeudene oso izaera ezberdineko arrazoiak bestelako patologia batzuen ondorio, tratatu gabe urteetan. Eta gian gorputza ohitu ere bai, ez? Ez hori jarri bertara, eta ohitu, eta egokitzapen bat egin. Eta, iristen duen momentu bat, hau gabe ezin dela joan komunera. Orduan, hau saltzen duenarentzat zoragarria, bezero bat betirako daukalako, ez? Eta gero, hemen aipatzen duena kolesterola gutxitzen du, kolesterol txarra, esan behar dena da, zirkulazioan, liseriketa aparatuan dagoen kolesterol hori barreiatu egiten duela. Baina hori egiten duela, horburuak, garbantzuak, dilistak, hau da barazkietako beste zuntz guztiak. Eta hemen sartzen du niretzat gai importantea. Zuntza jamar baldin badinagu, zuntza gehien, zerrenda bat behiratu dinat, egin da, hilarretan zeukanagu. Edo horburuetan, edo brokoliak din zuntza. Hau da, zuntz faltan, segurasko barazkia jate baitun ezago, ez? Eta sagar batek, udare edo madari batek, aguakatea beak ere bai, guko ipe gisa ikusten dinak baino zuntza badin, zesanik ez ogi integrala jaten badun, edo zein delagoia, almendrak, pistatxuak, dilistak berak, olako elikadura bat egiten baldin badun, hor baziagun zuntz mota ezberdina gainera, funtzio ezberdinak egiten dituzten zuntzak, baina daukan alimentu baten matriz bat, esango dinago. Ik zuntz horrekin batera, dauzkan beste gauza batzuk. Dauzkan vitaminak, dauzkan fitonutrientiak, bestelako osagaiak barazkiak emango dizkinanak. Eta fisilionen kasuan, daukan zuntza. Eta zuntz utxa, ez? Orduan, hau zer dun, berriro ere emakumeok ez jateko estrategia bat. Honek egiten din bete eta asetasuna eman. Orduan, zer egiten duen ire ingesta kalorikoa gutxitu. Betea agonalako. Baina kontuz, betea egote horren presioa zein den. Porque baldin badun, apetituaren supresioa, ik beharrezkoa diren beste hainba gauza ez ditun jan. Ordezkatze bat iten duelako. Kuriosoa dunez, orain dela urte batzuk nola zuzenean gauzak saltzen ziren argaltzeari buruz hitz egiten, edo argaltzeko zirela esan da, eta orain nola osasunaren eta beste helburu batzuen izenean, baino fondoan asko
askotan dagoen Bai. Argaltzea, gutxi jatea, gorputza gazte edo, patroi konkretu batzuen barrua mantentzea. Uste inaten eriz dela, gutxi jan, argal izan da gutxi ikusi, albaldin bat gardena izan adi, albaldin bat desagertu adi. Neretzat hortizia zien. Eta gero zion hemen estrategia bat oso interesgarria, observatzea pertsona hauek olako produktua konsumitzea dituztenak, gero multivitaminikoak hartu behar dituztela. Hau da, jatea ordezkatzen duela horrari gaitun ikusten. Ik gel bat, ura hartutakoan, gel handi bat bezala puztu egiten din, liserik eta aparatua, eta horrek sustatzen din, norberak ez jatea. Orduan, ez badun jaten, falta zaizkin hainba gauza, proteina, mila gauza, jateari utzi dion alako, orduan gero, hila hultzen duen, askazala puskatu, hipotiroidismoa, ikusten dizkinagu, elikadura, pobre batek ekartzen dituen arazoak, ez. Ta gero, ikusten dizkinagu, nik kasu hauetan, fibra hauekin, bereziki uretan solubilizatzen diren fibra hauekin, benetako kontrako jarrera zeukenat garbitz eginda, txiarekin hasi zirenean ere bai, ikusten ditu alako askotan obstrukzio intestinalak. Hau da, ez aurrea ez atzera gelditu, tapoi bat egin, eta hori, ospitalean bukatu. Noski. Kontrako efektuak hasi? Bai, ez gelditu, ez mugiarazi, baizik gelditu. Eta hori dun, topin gisa ogiari gainean linazaziak ipintzea, edo jogurrari, eta ez hidratatzea. Vale. Eta hidratatu gabe hazi hauek arriskutsuak ditun. Tori ez duen esaten. Orduan, niretzat, fisilium zertarako duen ona. Ik egiten baldun behadun, ogi bat, artoarekin, arroz irinarekin, edo sarrazen irinarekin, hau da, glutenik gabeko ogiak egiteko, gu bazekinagu ogi horietan legamia ipinita ez direla arrotzen, ez? Fisiliumekin arrotu biten ditun, baina urra asko ipinita ogi hoiei. Orduan, ik nahi baldin badun glutenik gabeko ogi batekin, hola, esponjosoa dena, goxoa dena, eta ez dena adreilu bat izango, fisilium ipini hor, baina erne, kilo bateko ogia egiteko 10-12 gramo nahikoa ditun. Orduan, hemen jendea, ari dun, hori gainditzen, eta ze ikusten dinagu, estetako distensio handia, hau da, sekulako tripakozkorra edukitzea, fisilium hartzen hasita, puzkerrak, haizeak, zaztadak eta kalambre esteetako sabelean, minak, eta gero, beherakoa eta beherakoarekin alternatuz idorreria. Hau da, tapoi gisa gelditzea, eta gero gorputzak egitea reakzioa, eta, karo, hoi da, dun, sabeleko min indar handi batekin, ez? Eta gero ez duen esaten, adibidez, diabetearen botikekin interferentzia egiten duela, antikoagulatzailekin, warfarinarekin, antidepresiboen eraginak geldotzea daukala ere, hau da, botiken absortzioa geldia erazten duela, eta kolesterolaren kontrola eta gluzemiaren kontrola ez dela aina barmena. Oso puntu gutxitan, benetako onura izateko ez duela merezi ez. Orduan, askotan ikusten dizkinagu jaterakoan ere ondo ezetuta ezbaldin badaude estarrian itxatxita gelditzea eta obstrukzio intestinalaz aparte asfisia kasuak ere egon ditu hauekin. Estarrian itxatxita gelditu zainalako eta hori ez aurrera ez atzera, hor puztutasuna ez estean, baizik goiko partean eman din. Eta istripuek askotan gertatzen ditu, nunbait. Eta esan behar dun, ik baldin badaukan aurretik este bat narritadura daukana, kolitis bat, kron izan gabe ere, esteetako alako sentiberatasuna, zuntz hauek urraduran sakontzen dutela. Denetaz ari naune, ez honetaz bakarrik. Orduan, aurkitu binat, korronte bat kritikoa honekin, sendabelarra hauek horrela hazi hauek erabiltzearen oso kontrakoa, eta deitzen ziotene enfoke honi fiber maxing, estatu batutatik zatorren hau. Hau hartzeari. Hau hartzearen ondorio txarrak ikusi ditu dizkinate, orduan esaten dinate detaile garrantzitsu bat, eta revisio klinikoak egin ondoren. Hau dun zuntz suplementazio bat ez jateko, eta dun zuntz isolatu bat, eta ez lehen esan dugun bere matrizean jaten dugun zuntz bat, elikagai baten barruan doan zuntz hori, horren kontra ez errez, baina honen kontra bai, zergatik, isolatutako zuntz hauek, ez dutela bestelako zuntz hauek, matrizarekin datozen zuntz hauek, orburuak, sagarrak, hauek duten zuntz horien onurarik, eta, aldi berean ikusten dela, zertarainoko arazoa ez direlako batere ondo toleratzen. Eta beraiek ekidin nahi dituzten, saiestu nahi diren arazo digestiboiek eragin egiten dituztela. Ados.
puztutasuna, esteetako molestiak, haizeak, eta iritsi dituen kasu batzutan gastroparesiak izatea ere, hau da, sentibe paralisi puntualak esteetan. Orduan, guk hemen aipatu genian txikori belarraren sustraia, inulina zuntza, inulina zuntza baratxuriak zeukan asko, adibidez, eta guk ez tenagu baratxuria ikusten zuntzetan aberatxadan gauza bat bezala. Orduan, nik amaitzeko esango niken askoz inteligenteagoa dela, benetan, zuntza duten barazki, fruta, fruitu lehorrak eta alakoak jatea, eta ez, alako zuntz, uretan solublea den zuntz bat jan, eta gero arazoak izatea. Baina, eta arazo oso arruntadun, adibidez, divertikulosia. Eta divertikuloak estelodian sortzen ditun, eta izaten duen hazi pilaketa batek esteari iten zion presioa, eta iten din barrura hola poltsatxo bat bezala. Eta hau, oso modu geldoan, urteetako prozesu badun, baina oarkabean gertatzen ari den prozesu badun, eta behin gertatzen denean, benetan arazoa handi bat dun. Eta gehien bat ikusten duen, hazi asko, eta hazi maila konsumo altua duen jendeari pasa izan zaiola. Eske egia dun, obsesionatzen garenean zerbait ona dela, edo ez, eta hazi hau ikusten dizkinago hain naturalak, hain sanoak, ez, nik ikusi ginen ere burua momentu batean, hoiek hartzen goizean uretan beratuta, baina gero hoiek botatzen ensaladari, gero jogurrari, gero ez dakiz zerri, eta momentu batean egunean zenbatari, nahi zai lortuta hartzen, ez? Hori da, eta hor guztian, horrek justu zaindu beharko lukeen prozesua txartuko din, porque ez badun behar bezala ura, eta gero etziago bat ere garbi zein den pertsonako gomendatutako dosia, etziago garbi. Gorputzaren arabera ere aldatuko duen hori. Hori da. Eta horrek zenbat ur behar duen ere etziago ikertuta. Eta ensaladari, jogurrari, topping gisa ipintzea, arriskutzat hartzen duen gaur egun. Arriskutzat hidrataziorik ez dagoelako, eta ur hori lortuko duelako estetik lapurtuz. Eta horrek obstrukzioa ekar dezakelako. Orduan, nik oso garbi zeukanat, elikagai hauek txorientzat utzi. Kanarioari eman. Eta norberak, oso garbi zeukanat. Drastiko. Ez, bukarako mezua, netzat nabarmen garbia duen. Titularra bazaukanago. Ez jakinean baldin maukadan divertikulo txiki bat, eta aste baldin zau jaten, ez bestelako elikagaiak ordezkatzeko. Eta ordezkapen horrek zer esan nahi duen ere, netzat oso kritikoa izan beharratziago honekin. Azken batean duen alako, iretzat, ona duen elikadura bat, elikatuko hauen elikadura bat ez egitea. Honen nutrienteak zein ditun, bat ere ez. Orduan, nutrienteetan utxa den gauza bat jaten ari naiz, esponja bat barruan betetzeko, eta gero ez jateko. Eta paradojak sortzen ditun, gero multivitaminiko bat behar dinagu, zergatik, gabezia ditugulako. Eta, hori, industriari, produktuak egiten duen industriari interesatzaion. Ni fisilium etxean bazeukanat, ogia iteko. Zarrazen ogia iteko. Eta hor, ikusten zionat erabilera bat. Jakin behar dela zertan erabili. Ez da ona edo txarra. Ez duen zurio beltz. Baina zertara... Baina dena zuri ere ez. Ez, duri gabe. Baina zertara bideratzen gaituzten, eta honen atzean ze estrategia dagoen, ez mesedez. Fisiliuma kanarioarentzat. Hori da. Esango du kanario maite dugula, Ez diogula. Hori da, kanario harire ez diogula ezer. Esan dut, aztu zaidan, jaizena. Esteetako divertikuluriko pa. Divertikuluriko pa. Hori ere tamainan eman kanarioari. Ze kanarioaren dosia ez du naundia izango. Ez tinatuzte. Eta hori ere ikertu gabetzea egon. Akaso ur gehiago jarri behar dion kanarioari fisilion ipinita gero. Ez eman, kanarioari fisilioma. Aizan, batematek etxean eukiko din seguru, modan trampa hontan jauzi delako. Eta, irtera bat emateko, etzia hon gaizki, Bazio jendea bizkotxo gere egiten dituena, glutenik gabekoak. Orduan, glutenik gabe konsumitzen duen jende askorentzat badun aukera bat, hor erabilera koherente bat eta zari gaitun, Baina bazagon, orain ekarriko duran zenda belarra, ez, nolabait fisiliumak betetzen dituela esaten dugun funtzioiek bete ditzakena, eta aipatutako arrisku horiek gabe, edo, hau ere jakinda nola erabili suposatzen dina. Ez errekin ez dela hemen pasatzea kontua. Ez, inolarez. Baina kontua dun, justu plantago familiak,
erabilera ikaragarria duela, eta hemen planta gogo bata fisiliumen aziazari gaitun, baina Euskal Herrian dauzkagula beste bi, eta hoien aziak adibidez inorre etzaion burutik pasatzen konsumitzea, ostoekin egiten dinagulan, eta justu, hau ikusten dinagulan landare hau, erabilera anitzekoa dun, ukenduetan ipintzen dinagu, azken saioan aipatu genian, milagritos egiteko, eta ikusten dinagu arnasbidetarako. Eta xarabea egiten duen honekin, xarabe komertzial ia guztiek zeukaten landare hau, plantago lanzeolata, plantaina harra, eta bazirudin hor bukatzen dela. Baina, bitxia dun, azken urteetan, ari dun honen inguruan ikerketa egiten, eta bestelako sustantziak aurkitzen ere, eta injustu patologia digestibotan erabiltzen ari gaitun, ez? Eta patologia digestibo horiek ditun, antura, libratu ezina, hau da, lehen aipatu dugun fisilium horrek lagundu beharko ligukena eta arazotxu izan daitekena, hau ez da arazotxu izango eta asko lagundu aldigu. Orduan, nola sortu den gai hau? Begira, arnasbidetako gaitz kronikoak izan dituen jendiak edo COVID-aren ondoren, ez? Bata bestearen atzetik atarroak eta sendatu ezinak eta ikuste genizkinan, plantaina epe luzean hartu duenak, epe luzea dun 6 hilabete, 8 hilabete, egunero infusio bakar bate, eta osto lehorrarekin egindakoa zari naun, ikusten zela, esteetako onura. Eta digestioan, esaten duen konfort hitza erabiltzen duen, hau da digestioa ez nabaritzea, eta harridura bat, ez? Hau ez da sendabelar digestibo bat. Orduan, nik hau hartu dut, mukiak entzeko, arnasbideak irekitzeko, antura, estarriko antura tratatzeko, eta nolatan honek, niri orain, batean, esteetako beste zerbait hobetu. Lagundu dit, beste zerbait. Bai, eta dun, guk kontzeptualizatzen ditugulako landariak ontarako edo antarako, hartarako, eta kostaite zaigulako kokatzea, balioan hitzeko landare bat, erabilera berrietan. Orduan, nik hau itzaldietan da denbora zamakina eta aipatzen ukendu egiten dudanean ere, badela bronkitisarentzat erabiltzen den zerbait, kanpo erabileran izugarria duen, azalerako, begietako gorritasuna tratatzeko duna proposa ere, begietarako sendabelar gutxi zezkoenagu oso seguruak direnak, hau badun bat, ez? Kontua dun, honek azala zaintzen duen bezala, edo begietako mintza hauek zaintzea izkigun bezala, nunbait gure barroko mintzak zaintzen dituela. Eta gure barroko mintzak, ahotik hasita, estarria, baina, karo, infutsioak bide luze bat egiten din, hor metroak ditun, lixerik eta aparatu guztian, ez? Orduan, urdailean antura badago gorritasuna, molestia, gastritisa, ikusten duen horro bekuntza bat egiten duela, eta aldi berean, mukientzako hartzen ari gaitun, baina zeharka beste zerbait ari duen hobetzen. Tortik bera, epe luzeeko tratamenduetan ikusi dinagu, eta hoiek ditun 6-8 hilabete, urte bete ere bai, estemean eta azkena ondestean, estelodian, zer egin duen. Orduan, estelodiko antura duenak, minberatasuna duenak, hori ederki asko daki, zertaraino bere bizan mugatu dezaken, ze zaila den hori sendatzea, landare honen epe luzeko tratamenduak lortu dinez. Eta gu, fijatze gaitun landare honek dituen muzilagoetan, da beti muzilagoak aipatze izkinagu, xarabea egiteko, nik orain aipatze inat Edinburgoko Unibertsitateko ikerketa bat, eta bertan plantainaren arrazain emea, metabolito batzuk ari ditun aztertzen, eta bat dun aukubina eta beste azido ursolikoa, eta ikusten duen lixerik eta aparatuan direla zikatrizatzaileak, antiinflamatorioak eta antibakterianoak. Orduan, bakteria patogenoak daudenean, hobekuntza bat ekartzen duela, inflamazioa oso ondo regulatzen duela, orduan, estea bere onera ekartzen egiten duela lan hori. Horrek, estea erlaxatzen duenez, estearen mugimendua, naturala den mugimendu hori berreskuratzen laguntzen duela. Orduan, oraindik ikerketa fasean ziagon, baina epe luzeko tratamenduetan eta arnasbideak alde batera utzita, lixerik eta aparatuan bakarrik eta lixerik eta aparatuaren azken eremuan egiten aitun ikerketa hauek, zertaraino diren onuragarri. Eta hor, lehen aipatza genean, idorreria jakintzan zenba gauzagatik gertaleiken, bat izatea zegoen, estearen mintzau kaltetua, minbera dagoela.
Eta hori zailak diren gaitzak, manejo zailekoak diren gaitzak izaten ditu. Orduan, nik esan ohi dinat hau edukitzeko etxean lehortuta, eta askotan uztartzeko gu sendabelarreak iten aliburuan ipini genian gastroduodenitisa tratatzeko, hau da urdaila eta duodenoa bien inflamazioa tratatzeko, eta kronikoa zutenen kasua, kronikoa erabat, hau da eguneroko digestio guztietan nabaritzea bihotzerrean. Zego horra. Bai, horrek existitzen dine, gastroduodenitisa, urdailetik beheranzko partera ere jarraitzen duena. Ipintzen duen plantaina harra, kamamila eta mendafina. Eta egia duen, mendarekin, kamamilarekin, hau da etxean ditugun beste hainbat landarerekin, egingo digula oso lan interesgarria. Eta, olako egoeran dagoen batek otorduaren ondoren hartu dezake, lixerik eta horri laguntzeko, minberatasun hori tratatzeko, digestio zailtasun puntualetan ere oso aproposadun, niretzat abantaila duen, ez duela usai handirik, ez duela apenas zaporerik, errex hartu daitekela, beste gauza batekin nahastea ere ondo onartzen duela, eta goizean baraurik epe luzean hartu ezkero, onura hauek nabarmenak direla, eta eraldaketa bat ikusten dela, norberak komunera doanean, ez? Kontrakotasunak gutxi, sendabelar nahiko segurua dun, haurdunaldian ezin duen hartu, ikusten delako ume tokiaren uzkurdurak eragin ditzakela, epe luzean, edo eskitzaroan ere ez duen gomendatzen. Eta gero, izatea ziagon, giltzurrun gutxi egitasuna duen jendearentzat, honek dituen osagai batzuk, taninoak, alkaloideak gehitxo izatea. Printzipio aktibo hauek aberatsegiak o indartsuegiak izatea, orduan kasu horietan tratamendu motzak. Baina ari gaitun, giltzurrun ezintasun diagnostikatu batetaz. Hortik kanpo, segurua duen, ez duen batere alergenikoa, alderantziz, antihistaminiko haundi bat duen. Orduan, azkurak daudenean, bai arnasbidetan, edo bai digestio zailtasunak alergiengatik, plantaina, ausartzenan esatera, ia supersenda belar bat dela. Biak, osto handikoa ere bai, emea ere bai. Eta gure inguruan asko gutxi este dizkinagu, oso ugaria duen, eta ez dinagu nahi izaten. Orduan, nik bere aldarrikatuko dinat, esango niken biltzeko azirik ez daukanean, noski, ostoak indartxo egon daitezen, eta gero erabiltzeko, eta probauta jakiten dela. Eta ikasturteko azken gomendioa guztiz beste bide batetik, ez? Ez dinagu ez fisiliumarekin, ez plantainarekin, oleato bat egitea proposatuko dinagu, eta justu udagarai, oraindik sartzen ari gaitu, baina garaitxo honetan egin beharrekoa, bildu behintzat eta egin ere bai. Bai, hori duen. Netzat aurreko bi gaiek lotura bat bazinaten, baina une hontan egonda, uste dina landare honi buruz hitz egite oso beharrezkoa dugula, justu puntu-puntuan daukagun landare bat delako. Bazterrak horitzen, pixkat. Uda berri iragarle badun, uda iragarle badun, askorentzat eguzki simbolo ere bai. Honekin egiten den oleatoa, batzuk olioa deitzen diotenan, nahiago inat oleato esatea, sendabelar olio gisa, izen asko dizkin euskeraz, milal zuloa, epai belarra, usiki belarra, ingo dinagu olio gorrizta bat, eta hau dun oso deigarria, oliba olio berde-berdea erabilita, eta nik jendeari askotan esaten zionat, daukazun berdeen aurkitu, eta hala ere gorritu egingo du. Eta landare horia da, orduan hau nola da posible, ez? Hemen erabiltzen dizkinagu lore irekiak, bai? Landarean bertan askotan ikusten dizkinagu lehortuta daudenak, eta horiek erabiltzea ondo, nik erabat itxita ikusten badinat orduan pakean utzi. Eta ostoak ere erabiltzen ditun. Esan behar, Santio Belarraren familian, hiperikoaren familian, ezberdinak dauzkagula, hiperikun globulus, bestelako loreak. Baina nik hau nahi dinat, perforatun varietatea. Torain, ugari zeukanagu, justu Zazpi Belarra ukenduan, San Juan ukenduan, ipintzen den landare bat duen, ez?
Olio hau zertarako dun? Bueno, masajea emateko, oleato hau erabiliko dinagu kolpeak tratatzeko, azal erreak, azal zigortuak edo botika batek lehortuak, eguzki erreak ere bai? Baita, udarako esan dinago, eta eguzkiak errezkero balio din. Oso ona. Eta ez ikusten dinago, giharrak eta giltzadurak tratatzeko erabiltzen dela. Hau da, hoietako minberatasuna tratatzeko, ez? Baina, hortaz gain, barizeetarako erabili izan duen, eta barizeetarako aproposa duen, zirkulazio zari gaitun hemen, eta neguan sortzen diren ospelentzat ezagutzen dudan gauzarik onenetakoa duen. Orduan, neguan ospelak ditugunean ezin dinagu egin, orain egin behar dinagu. Eta prestatuta utzi. Bai, eta eduki, ez? Eta gero, kolpeak direla, gerrietako minak, ziatika bezalako min neuralgikoak, horiek ere oso ondo tratatzen dizkin. Orduan, nik ingoniken, kristalezko ontzi hermetiko batean ipini landarea, lore irekiak esan dugun bezala, ez lore bustiak eta ezeak, eta hau du salbuespenetako bat, oleatoak landare lehortuekin egiten dizkinagu, lehortu berriekin, iperikoa freskotan sartzen dinagu. Nik ala ere, egun bat uzten dina, 24 ordu paper baten gainean, sukaldeko paperan gainean edo, apur bat galdu dezan ezetasun hori, eta gero oliotan ipini, eguzkitan. Eta udan eguzki asko ez baldin badu, nik 40 egunetan edukitzen dinat, eta hoietan askotan euria, ez, izaten duen. Euskal Herri maite honetan. Berdea baino euritsua, ez. Orduan, egiten zionat, Maria bainoan berotu bat eman, ez. Ez duen gauza bera inola ere, nik nahi dinat, esaten duen eguzki ikurra den landare batek eguzkia jaso behar duela, batzutan luzatu egin dinat, baino gehiegi ez, 40 egun 6 aste ditun, kaso 7 aste, asko jota 8, nik iragaztean nahiago dinat, materia organiko hori freskoa sartuta, olioa txartzeko arriskua hortzeagon beti, eta gero iragazten denean landarea estutu eta 2 aldiz iragazi, kendu iragazki metaliko batekin landare guztia, baino honen polena beltza dun. Orduan, azpian gelditzen dun, zakarra bezala, orduan hori oial batekin kendu, eta botila ilunean eduki ezkero, landare honek egingo din oleato gorri-gorria, asko esaten dinate zenbata gorriago beto, eta indartsuago, eta granate kolorea lortu behar dela, ez niago nadoz, hiperizinak ez din beti derrigor pigmentu asko ere zertan eman, batzutan bai, baina ikusi dizkinat oso gorriak lortutakoak gero terapeutikoki hain eraginkorrak ez direnak, eta apur bat apalagoak oso ondo lan egiten. Orduan ez gutxietxi, baina bai lortu esaten duen bero egiten duenean lorea oso indartsu, oso irekita badago hori dela une ona. Eta gero, salgai baziagon, erostea badaukan, baina niretzat 100 mililitroren gatik, 25 euro ordaintzea, norberak etxean litro egitea oso erresa denean, nahiago denean neuke egitea. Gure parajetan asko zeukanagu, eta masajerako adibidez, izugarrezko olioa dun. Ikusten duen azalari ere ze hon egiten dion, zela saitasun ematen duen, eta minaren inguruko guztia, ze ondo tratatzen duen. Eta ez daukan zertan lesionatzera iritsi, Nik iraganeko txorkatileko bihurrituak eta izkinat eta hoietan eban eta onura nabaitzen dinat, ez? Eta gero kirola egiten denean ere, kiroleko, giharretako esfortzu hortatik errekuperatzeko. Mantenimenturako ez beti sintoma bat edo gaixotasun bat edo lesio badagoenean, ez? Hori dun, Askotan mantentzen jakite horrek ere igual prebenitzen dituela. Netza, Gero datozenak. Eta gero, kosmetikoen liburua eskutan hartuta, ez? Ikasi duenak krema bat egiten, honekin krema bat egitea ere erresa dun. Askok ukendua edo olioa ez dinaten nahi izaten oso koipetsua dela iruditzen zaine, nik egin izan dinat oleato hau eta beste erdia urdestilatua, eta ipini argizaria, edagokion argizaria, eta egin krema hidratatzaile bat. Eta hori ondo xurgatzen duen azalian, eta niretzat oso produktu ederra dun. Eta eskura zeukanagu, udaran egin daitezken gauzoien artean, hau du niretzat onenetakoa. Oso ondo, onarte, mentxe utziko dinagu gaurkoa, eta saio hasieran esan dugun bezala, ikasturtekoa. Urtea ateratzen zaidan beti, baina ez ikasturtea duen, urtea oraindik erdira ere ez gaitun iritsi. Eskerrik asko entzule guzti hori horregoteagatik, eta Garbine hiri ere bai. Hiri ere bai, noski. Saio ederraue prestatzeagatik. Hemendik hilabete pare batera. Itzuliko gara, eta zuek baduzu ezerrentzuna. Oraindik ez badituzu aurreko saioak entzun, argia.eus eta bizibaratzea.eus atarietan dituzue gure 3 denboraldietako saio guztiak.
Ondo izan, zaindu, Eta ondo ibili eta aurren arte. eta uda ona pasa. Agur. Argiaren podcastak. Podcast hau libre eta doan zabaldezakegu Argiaren komunitatea osatzen duten milaka lagunek proiektua diruz babesten dutelako. Zuk ere kazetaritza independentea babestu nahi baduzu, egin Argiako kide.